dauka. Matxismoa kanpora, eta gora horrio, kontuan hartu behar, eta oso serio. Mutilek ez baitute gehiago balio, ikusi matxismoa zenbat ondorio, indarkeria jau esan behar zaio. Eskuz esku helduta ez garen aurka, indarkeria ere ez dauka. Eskuz esku helduta ez garen aurka, indarkeria ere ez dauka. Matxito beharrik, gure munduan dago matxismo alferrik. Horrenak egiteko ez eduki beldurrik, emakumeen alde badugu indarrik, indarkeria ez da jotzea bakarrik. Eskuz esku helduta ez elkarren aurka, indarkeriak hemen lekurik ez dauka. Eskuz esku helduta ez elkarren aurka, indarkeriak hemen lekurik ez dauka. Hauzak izan behar da, ez negar ez urten, ez dio utzi behar, inori egurtzen. Ez utzi matxismoak inori beldurtzen, isiltzeak ez digu horretan laguntzen, indarkeriak ez du altxu bihurtzen. Eskuz esku helduta ez elkarren aurka, indarkeriak hemen lekurik ez dauka. Eskuz esku helduta ez elkarren aurka, indarkeriak hemen lekurik ez dauka. Vale, oso ondo, vale,